Pixka bat, jitualai frontoiko egoera, gehien bat asteburuetan, ba, azken urteetan, 6-7 urteetan errepikatu den konstante bat da, hori, EITB-ko telebista eta gero pelotari, familien, representanteen kotxek hemen pues, parkin bezala erabili dute, eta pixka bat, pues, hori, gazte mugimendutik hasi egin dugun dinamika, ja, pues, pasaren urtean baita, frontoiak zeukan pues, egoera tamalgarriarekin baita egon ginen pixka bat presionatzen, eta pixka bat ideia da, pues, hori, bukatzea plazaren okupazioarekin, eta pixka bat kontestu orokorrago batean pues, aldezarreko egoera privatizatua ba, salatzea. Pues hemen egonen gara, kirola egiten, pues hori, jaten, musikarekin, pixka bat plazari bizitza ematen, ze gehien bat udaletxearen paperazken urte hauetan izan da, pues nahiko egoera kaskarrean eta prekarioan utzi duela plaza, ikusten da egoera, ez da, osea, pues hori, beti kristalez beterik, eta ez dagoela zaindua, eta pixka bat hori baita komentatu egin dugu, pues, prozesu gentrifikatzaileetan ematen diren egoerak direla, pues hori pixka bat lukro enpresariala eta merkantilizatua bultzatzen dituzten zonaldeak, babesten direla instituzioetatik, eta beste lekuak, kaleak, pixka bat aldezarrean, pixka bat, kanpo aldean dauden zonaldeak, pues deskalzoz bezala baita uzten direla oso abandonaturik. Eta jito baita dela pues pixka bat egoera honen beste adibide bat. Azeta sare komunitariotik baita landu egin dela gaia, eta duela 6-7 hilabete inguru auzokideek azeta bultzaturik 100 instantzia baino gehiago sartu egin zituztela udaletxean, frontoiaren privatizazioarekin bukatzeko, eta baita ere pixka bat egoera momentu horretan pasarelarekin zegoen itxierarekin ba, bukatzeko.